Zuia no ezaguna da, la encontrada izeneko kondeira, eta lekua. Bueno, lekua, gari batean dorretxe bat egon zen, eta ni dauzkat hemen hiru herri apuntatuta, dorretxea nun dagoen. Vitorianon, Aperregin edo Lukianon ez dakit. Baina, bueno, horretan ez gara sartuko. Hemen digertu, bai? Barroren imperioa. Bueno, kondeira konela esaten du, hemen ondoan zegoen dorretxe baten, Nafarroako erresumako Blanka printzesak gortetik ihes egin zuen arrazoirik eman gabe ingurukoei eta bueno, inguru honetan agertu zen garai batean Gereñako jauntxoek zeukaten dorretxea, bai, dorretxe batean. Handik denbora batera Carlos Vianako printzea eta Blankaren anaia bere bila zebilela, iritsi zen Gereñakoen dorretxera eta leio batean ikusi zuen eta esan zuen enkontrada. Eta hori da. Aurkitua, ez? Aurkitu du. Bueno. Badirudi Blankak ihes egin zuela eta ihes egiteko arrazoi izan zela, bueno, eskontzera behartu nahi zutela, ezta? Frantziako errege baten anaiarekin, Luis XI-aren anaiarekin. Bai? Maialen, Blanka. Nafarroako Blanka. Eta Amets, Carlos, bere anaia. Orantxe bertan esan duzu, Amets, ez dizut esatea egin enkontrada. Bai? Bere gana joan zara, eta zuen arteko lehenengo elkarrezketa egitea, eskatuko dizue. Ez dut errepikatuko gai. Pianatik abituta bidean jarraitu, peninsula pasata genuen amaitu. Guain hemen zu aurkitu ta enaiz lasaitu. Zure oskorkeriak lauzaldi hilditu. Ni aurkitzeko etzera orain arte kaizu, eta orain leiotik mintzatzen natzaizu. Aurkitu nauzu baino aian aia aizu, ni hemendik ateratzen kostatuko zaizu. Baina hemendik ateraz joan zintezken nun nahi, korteko bizitzetan biziko zara ai. Luis XI-arena handago zure zai, ta holako beste Luis XI ere bai. Ni santa bat naizenik etzazula usten, ta horkon Luis guziek alperrik dituzten. Printze urdin baten zai, hemen zai eun urte. Hemengo baserritarrek gatz gehiago dute. Zuretzat jardun ziren izarak brodatzen, urrezko besaulkitan zintuzten oratzen. Ola ezia zara etzaizu goratzen, guain etzara hasiko patatak jorratzen. Alper, alperrik handet nik brodatzen lana, izarak ta urrea anaia lastana, txamponak ta koroak alperrik dut dana, azalat aragia.
ez ikusiz gero gazteluko atean. Ez zintugun aurkitu inguru partean. Orain ez hasi umilzu kantu betean. Aterrizatu duzu dorretxe batean. Bila etorri eta leiopetik zaunka, nere anaia honek nauka astorauta. Dorretxe bat da bai hau, zer daukazu aurka, baina lurpean bere tuneltxoa dauka. Beraz, tunel lurpetar bat azken finean, hortxe egin dut eta bere barrenean, guazen berriz etxerantz azkar azkenean, ze likor bat egin nahi da zure izenean. Zelikorta ze kontu, ze rollo xarmanta, anaia hortxe ari da, kanta eta kanta. Eta punto de miran, juzgatuta blanka, ni naiz epaitu nauten lehenengo infanta.